Arratsalde on danori eta eskerrik asko gerturatzeagatik IPES elkarteak eta Arrano Kultura elkarteak elkarlanean antolatu dugun emankizun, ikuskizun, emanaldi, gauza berezi honetara. Mikel, Nerea eta Izaskuni sarreratxoin aurretik, apurtxu bete guruko egan duzen pare bat gogo eta edo iradokitzin dugu plantetea. Izan be, IPES elkartea bereziki azkeneko urtetan Gernikan, nondik gatozen eta norantza guazen diren logikan, saiatu izan gara memoriari apurtxu bet begirada zabaltzea, esperientzia asko ona ekartzea Nora eta Gernikara, elkartrukak eta elkarrikezketarako bitarteko eixetea, eta oingokoan, ohikoa direzen bestelako formato batzuk apurtxu eta aldendu, denboratxo baterako, hitzaldiak eta dakoak, eta pentsa egin duen horrelako formato batek baitere apurtxu bet ekarpen batinial zeuela, noz eta Gernika fascismo bombardatu zeuelaren 85. urteurren egitaragoaren barruen. Izan be, memoria ulertuteko, landuteko eta garatzeko beste modu bat badalako, poesia musikatu esan digun formatua, maila batez ere, Mikel Etxaburuk, olerkariak, ahaztu baino lehen ama liburuagaz egiten duena. Eta, apurtxu bete publikeo zeuenetik eta gaur daño, ekin duen ekarrea edo garapenagaz, iruditzen jakun nahiko interesgarria zala eta batez ere geu plantatzen dugu zen hainbat eta hainbat gogoetakaz bat egiten zeuen ekarpen literari oso garrantzitsua zala. Aitortu behar dut, eta Mikelek badaki, oso pozik gauzela batez be, Mikel Etxaburu aspaldiko IPES elkarteko kidea da, eta niri bere momentuan ni IPES-era sartu nintzen garai berdinen, ezazte moduan, behin IPES-era sartuta inoz ezera urtetan. Orduen, esan gehiena da, IPES elkarteko kidea bada, bazkira be bada, orduen ondino nahiko religiosoki geure aportazioa egiten jarraitzen deu, baina hori baina askoz gehiago izen da Mikel IPES-en eta izeten jarraitzen deu, eta guretzako orduen placer ona da. Plantatu diotzeugunean ona etortea, ganera postasun handie edo apurtxo bikoizten zan, batez ere Gernika dalako, batez ere Astra dalako, batez ere urteurrenen testinguruan egiten zalako, eta lehen aipaturiko elementu guztiek baitere, konektetan zerbiaren, ez dakit ez, simbiosi bat lortu gendulako gure bari. Lagunen artean, seguramente askoz ere errazagoa direzalako geuzek. Orduen, geutzako plazer handie da, ez bakarrik Mikel, baina Mikelek egiten duen ekarpena baitere, apurtxuete baitortzea eta gu baitere, postasun hori baitere apurtxue konpartidutia. IPES-ek egiten dugu zenean horrelako ekarpenak beti zatuten gara memoriaren horieteko, ez dakit ez? Egunerokoan egiten direzen memoria ariketei baitere apurtxute repatutia, askotan memoriaz berbeten dugunen bakarri badirudi iraganeko kontua dela, eta emankizun honek erediaziko dozku moduan geurkotasun itzel bat eukola eta biharrari begituten ari otzola, eta gainera biharrari begituteko baitere modu asko dauzela. Orden, gu beti zaituten gana da, azkeneko hietan prentzan memoria loturi egiten direzen horrelako dosiertxua egiten dugu, eta apurtxu bet ikusteko baitere memoria elkarteak, memoria dinamikak, memorian inguruko gogo eta eztabaida asko egon badauzela, prentzan azalduten direzen batzuk badauzela, beste basko ez dira agertuten zoritzarrez, baina horren isladateko interesgarria dela. Orduen, bakite gaur egun dana mugiko horregaz egiten dugule, eta IPES apurtxu beti izan analogikoa eta orduen ekologikoa sostenigarri izatea apurtxu beti ondinoz gauz, baina uste dut horrelako ekarpentsua daitere lagunduten deuela. Hori lehenko eta behin, eta gero bigarren gogoeta. Egun hauetan, gaur justo ointxe bertan joan dire, baina Lleidako lagun batzuk eukin duguz. Urtero etorten dire, Astra eta Labaula izeneko Lleidan dauen Ateneu edo gune espazio kolektibo baten arteko zenidetzea daukogu, eta urteroaren testu inguruan, bereiek Gernikara etorten dire, parte hartzen deurie egitaragoan, eta gu aspaldion baitere, bagoaz Lleidara azaroren biko testu inguruan, azaroren bi izan zen gure apien 26a, esan digun paralelismo apurtxu bete ulertuteko, eta joan etorri horien bitartez, zenidetzea sakondu dugu politikoki, sozialki, pertsonalki, kolektiboki, eta batez ere ikusten duguna da, bi irit badauzela, baina borroka bakarra dela memoriena, eta elkartzen gaituen gauza askoz gehiago dekoguz, ezberdintzen gaituenak baino. Eta, pena da, bueltan egin izan deuriela, baina ezin izan deuriela ona etorri, baina apurtxu bendi baitere gure neban geurko gogo eta baitere hortik tiretu, ez? Izan bezdakit ikusi badozuen, baina
San Jordia eta ospatzen ari da Principaten batez ere, Katalunian, eta zelan bait, katalan letren egune bada, ez? Aparte del romanticismo, folklorismo, edo ditu nahi bezala, baina katalanen letren eguna bada, ez? Eta horre baita ere baduko apurtxu bet, literaturaren bitartez, literatura ulertuta modu zabal batean, egun referentzia asko bat urtero behin iten dena zikeran, bai apurtxu bet, ez dakit, ez? Kulturak hartzen duela zentralidade politiko, sozial, kultural handi bet. Herri zapaldu batean edo aitortu gabeko nazio batean, ez? Datorren hilean, maiatzaren erdialdean, galegoen letren eguni izango da. Eta galegoak baitera apurtxu bet, logika berdina entzun hotzi, ez? Galegoen letren egunaren bitartez, galegoz idazten dan literatura, kapitalidade apurtxu bet gehiago hartuko deu, zentralidade gehiago hartuko deu. Eta galdetu beharko genieke buru hori, zein egunetan da euskal letren eguna. Eta erantzuna da ez daukogula. Erantzuna da ez daukogule. Badukogu Durango Azoka, badukogu Zararen Biltzarra, baina euskal letren egunik ez daukogu. Eta zapaldu izateak ez gaitu asimileatuak egin behar, gure ustez. Eta zer pentsegon barko joskun. Eta poesia, oin dela aste bat entzun dutxegun moduan bezala gaztei, izan daitela poesia herriaren dako, poesia baitere eukin beharko luke zentralidade bat. Eta horrelako liburu bat jakitea bigarren edizioa ontxe bertan zabaldu dela, eta hemen daukogula salgai, 14 euro gaitik. Bigarren edizioa eta zelan baita harrera hon eukin deuela lehengokoak eta zabalpen bat eukin deuela, postasun bat eukin beharko joskun. Eta ganera, are gehiago ez, plantatzen duen ikuskera gaitik. Eta honek, euskal letren egun baten, ez dakit ez, gordosolpean edo seguramente zentzu gehiago eukin beharko luke, aitortza gehiago, zabalpen gehiago, eta seguramente dagokion leku gehiago. Ez bakarrik honek, baina, evidentemente, beste enotzeko guztiak. Beraz, nik hemendik bultzatzen dutena da euskal letren egun aldeko jarduera bat eukitea, ze uste dugu herri gisa eta kultura gisa eta nazio gisa edo herri gisa merezi dugu, ezta? Poesia herrien dako. Hemen daukozue, Mikel, Etxaburu, Nerea Zuloaga eta Izaskun del Cerro, Oroitzen Ondarrak, nota txikietan, emankizun emoteko prest. Eskerrik asko. Oroimenak instat bat soilik irauten duenean, hitzek esangura galdu dutenean, orain eta hemen ieskorrean
baizik ez zaudenean, zein zaila den biok sintonian bizitzea, sentitzea. Baina ama, zein eder den zure begien giltzoa, orain eta hemen baizik ez zaudenean, isirik, datorren bezala, badoan brisa harina zarenean. Memoriak eta desmemoriak eskutaketara jolasten hasi aurretik, eskegi poema zoroak etxeko balkoiko barandan, denek jakin dezaten hortxe zaudela. Memoriak eta desmemoriak eskutaketara jolastu aurretik, idatzi maite dituzunen izenak eta eskegi horri hutsak etxeko balkoiko barandan, denek ikus dezaten oraindik hantxe bizi zarela. Noelia malaguapada, banditu dozen erdi oiu, astubi eta errekazto bat, baita seme alaba ama nagusia ere. Noeliak irurte darama, bere seme alaba ikusi gabe, jadanik ez du oso ondo gogoratzen amaren iekulurea. Noeliak aurretik beste norbaiten ama zaindu du. Noeliak aurretik beste norbaiten ama zaindu du. Eta orain gure amaren etxekoea egingo du amets, badabuan badituela dozenak diru astubi eta errekasto bat, baita seme alaba eta ama nagusia ere. Baita seme alaba eta ama nagusia ere. Hemendik gutxira beste baten ama bat zainduko du, eta jadanik ez du oso ondo gogoratzen zein den bere amaren iekolorea. Oroitzen dut, igande goizetan, muskerrak harrapatzen dituela kanposanturako bidean, eta izatxa mosten niela, esan zenidalako berriro hasten zitzaiela. Geldik egoten nintzen musker urduriei begira, zua zerretu eta aurrera egiteko agintzen zenidan arte. Behin edo behin, usten zenidan muskerren bat etxera eroaten, berriro izatxa zelan hasten zitzaien ikusteko. Baina izatz abandonatuak ziren, gorputz bila ari zirenak. Lotara joan aurretik, gauero,
berogailua itzaltzen duzu. Suak ez daudela piztuta begiratu. Ateko zerraiari bi buelta eman. Sukaldeko argiak itzali eta ohean sartzen zara. Lotara joan aurretik. Gauero Berogailua itzaltzen duzu. Suak ez daudela piztuta begiratu. Ateko zerraiari bi buelta eman. Sukaldeko argiak itzali eta ohean sartzen zara. Lotara joan aurretik. Berogailua itzaltzen duzu. Suak ez daudela piztuta begiratu. Ateko zerraiari bi buelta eman. Sukaldeko argiak itzali eta ohean sartzen zara. Lotara joan aurretik. Lotara joan aurretik. Gauero berogailua itzaltzen duzu. Suak ez daudela piztuta begiratu. Ateko zerrailari bi buelta eman. Sukaldeko argiak itzali eta ohean sartzen zara. Lotara joan aurretik. Cambia también lo profundo, cambia el modo de pensar, cambia todo en este mundo, cambia el clima con los años, cambia el pastor su rebaño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Cambia el más fino brillante, de mano en mano su brillo, cambia el nido, el pajarillo, cambia el sentir un amante, cambia el rumbo, el caminante, aunque esto le cause daño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia.
Así como cambio yo en esta tierra lejana, cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Pero no cambia mi amor, por más lejos que me encuentre, ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. Lo que cambió ayer tendrá que cambiar mañana, así como cambio yo en esta tierra lejana. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. La la la